Maitzan sarri nagusitzen da, zoria edo mentura. Maitzagoa bere gaientzen zaio, esfortzuaren abentura. Lan hauetara animatzen nau, nigan izan gabetu da. Aitorpen hau soria zuretzat da, zuenen neguetan uda. Ipuinetan bilatzen dugu irakurleen liluka, baina hau aitzaki salatu nahi du zaharrekiko antzura. Gizarte honek ez dak ikusten altxor handia beren ura. Kaso morro hau heldu da, azabaldu sumindura, bizirautzea jomuga. Bainari baino behar genitioke, zarfobiari egin guda, munduan goxo zainduz